Alu! Zer mau zabiltzaten bihotzeko fansak pasazineten Durangoko Fashion Weeketik? Ni bai! Eta arrazoian ekan, Zapirik gabeko riñonerista garaile! Hori bai! Inoiz baino moderno gehiago ikusi nituen, Kontuz! Modernoekin! Gutxia bezalakoa dira! Jarri bi moderno bat bestean ondoan, eta batean 8 agertuko dira! Zer pasa da? Izan ere, behin moderno bihurtzen balin bazera, moderno izango zara betiko, moderno biziko zera, eta moderno hilko zera. Zen, ezagutze zue, abertxandal izatera bueltatu den modernorik? Nik ez, aldiz, abertxandal izandako asko orain moderno dira. Moderno balin bazea, akabo, ezin zabeste zerbaitetan bihurtu. Asko jota modernoaren bertsio modernoago batean. Baina, azken arnasa hartzen dezun arte, zure kezka estetikoak modernotasunaren inguruan giratuko dira. Bueno, hausnarketa sakon hau eta gero, urrengo bideoa esplikatuko dizue. Ikusi nauzue hitz egiten ezker abertzaleko 10 prototipoen inguruan. Aurrekoan zoardia txostenari buruz aritu ginen onintzaen beitarekin, ta bai. Bai. Azkenean nire jungo naiz sorturen kongresura, baina ez edozein modutan. Nik sorturen kongresura juteko kit bat daukat. Eta zuek ez! Denetatik dago kit honetan, kongresuan benetan petatu nahi balin badezu eraman beharrekoak, zure jakintasuna disimulatzekoak, ikus ditzagun, baran-baran. Poltsin sorturen kongresura juteko kita! Aska itezen. Volkswagen Transporterra! Ezker abertzaleko militante eredugarri bat zera, ezkertiarra eta ekologista. Garraio publikoaren bidez mugitzen zera alde batetik bestera. Sorturen kongresura juteko, eskatu transporterra izebari, osabari, lagunari, biz edonori! Oso garrantzitsua da sorturen kongresuan lehen impresio ona ematea. Eta jakina da ezker abertzalean transporter bat ikustean, jendea bateriola jartzen dela. Zoardia txostena. Funtsezkoa da, bai, baina adi detaileari. Ez da nahikoa zoardia txostena eramatea. Zoardia txostena azpimarratuta eraman behar da. Jendeak ikus dezala gezurra izan arren, xehetu egin dezula, azkein komaraino irakurri dezula, inguruan komentarioa jarri dituzula. Militante eredugarrienetan eredugarriena zera da. Bueno, igual interesatuko zaizue, baina zurmurroek diote katakrak liburu dendan ja edoi etxartek azpimarratutako txostenak salgai daudela ja. Bazpare. Nabarmentzeko irakurgaiak. Garrantzitsua da tokirik onena hartzeko goiz iristea kongresura. Eta lagunari alboko aulkia gordetzen aizean aitzakiakin bertan utzi zenitzazke mundu guztiak ikustea nahi dituzun gauzak. Bai, zoardia txostena eramatea funtsezkoa da, baina denek eramago dute txostena. Beste zerbait behar dezu nabarmentzeko. Aukera bat izan liteke, motxilatikan txostena ateratzen dezu momentuan, nahi gabe bilgune feministako agenda erortzea. Nahi gabe? Horrez gain, Joseba Sarrionendiaren Moroak gara belaino artean liburua eramaten balin badezu, militante honenaren saria emango dizute. Aterki bat beharko dezu momentu hortan eroriko zaizkizun puntu jasatik babesteko. Ezin da gehiago! Kuaderno bat. Bai, oinarrizkoa dirudi, baina oso garrantzitsua da. Kongresuan apuntak hartzen balin badituzu, erakutsiko duzu adi zaudela. Momentuan esaten ari den guztia prozesatzen ari zerela eta iritzi kritiko bat sortzen ari zerela. Gainera, zoardia erakurriz balin badezu eta gai ateratzen balin bada, beti eraman dezakezu kuadernoan gauza guzti erantzuteko balio duen esaldia apuntatuta. Tira, nire ustez garungo koiuntura berri honen gakoa alde bakartasuna eta herri aktibazioa izango dira. Horrekin seguru zaude. Hala ere, beti dago mesfidantzaz begiratuko dizun norbait. Hainbeste txosten, agenda, libururekin bate pentsatu dezakezutaz. Hoi intelektualoide bada. Bai, militantzia baina liburuekin bakarrik, etxeko sofatik altxatu gabe. Horretarako ere badaukagu soluzioa! Eraman zure poltsikoan, tintaz bustitako guata ikus dezatela kongresuko pankartak zuk margotu dituzula. Eta eskuetan tinta arrastoa eukitza ere, gomendagarria. Atxeden aldirako janedan aproposa. Denok badakigu kongresuako soluzioak izaten diela, eta hor momentu batean tripasten zaizula, kaixo egunonka, hor krak. Adi, eraman janaria, baina ez edozein modutakoa. Hor ere gogoratu zaitez, 100 militante begira dazkazula, joko zelaian zaudela, puntua galdu edo irabazi zenitzazkela, motxilatik ateratzen dezunaren arabera. Nero gomendioa, rollo ona ematen duten janedanak eramatea. Badibidez, Ardogorren aparrez betetako zatoa,
eta tortilla eta bokailua. Hori bai, ardo botila eramaten balin badezu, eraman baso berera bilgarriak. Ikus dezatela zuetzerela txosnara diru eske juten den oietako bat. Mugikorra, bai? Mugikorra. Bileren aurretik hainbestetan mikroondasen sartu dezun objektu hori espiatuko zaituzten beldurrez. Bagarai berrietan gaude eta lehen okerra zena oain funtsezkoa da. Batez ere Twitter erabiltzeko. Kongresuari buruz gutxienez 3 txio botatzen ez dituena ez da ganorazko militante bat. Ezin adosago hori ala da traolak erabiltzea gomendatzen da. Aldi berean besteek Twitterrean zer idazten duten jakitea ezinbestekoa da gero pasilletako elkarrizketetan maila emateko. Ligatzeko minikita edo kitaren barneko kita. Ez gaitezen enkaina. Kongresuak oso ondo daude erabakitzeko eta hori guztia, baina oso gutxitan edukiko du militante honak hain plaza ona fitxajeak egiteko. Horregatik oso garrantzitsuak dira objektu hauek eramatea. Kongresuan goian esertzea tokatzen bali matzaitu, katalejo batzuk hor behian dagoen jendeak fitxatzeko, eta erretzaile ez izan arren, tabako paketea eta metxeroa. Tabako paketea gustoko duzunaren gana su eske juteko. Barkatu barakazu sua. Eta metxeroa bazparen norbait zugana ligatzeko asmoz gerturatzen bali bada ez gehatzeko kolokan. Lotarako minikita. Gertatu daiteke kongresua asko luzatzea eta logura sartzea. Baina lasai horretarako ere prestatua gaude. Begidun betaurreko hauekin, esna zaudenaren plantak egin itzazkezu. Eta eusko gudaria kantatzen hasten balin badia, lasai! Beso ortopediko honekin, salbatuta zaude! Eusko gudaria gera... Bueno, eta bizkarrean askura balin bakazu ere, balio izu, perfecto. Le gusta, iristen da. Kanpai bat! Hau da, kongresulako behar dezun azkeneko erraminta. Alderdian gero eta estimatuagoak dira korronte kritikoak. Eta zuk kritikoarena egiten balin baduzu, egian puntu asko irabaziko dituzu militante heterodoxoen begietara. Horregatik, Arnaldo Otegi karitza gaizki esaten du bakoitzean. Egin jau kanpaiarekin. Eta Rufik irribarre egiten duenean ere balio du. Eta hoi izan da dena gaurkoz, ene fans maiteok. Sorturen kongresuan kit guztiarekin ikusi nahi zaituzte.